Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Donostian gara, Kontxako estropaden astea, hauxe dugu, eta sailkatze estropadaren eguna. Gaurkoa, gaur asmatu beharra dago, eta jaun Andreok irailak lau, asko dugu beti bezala sailkatze estropada honetan jokoan. Emakumeentzat, 7. banderarako, lau txartel gizonezkoentzat, 119. banderaren bila gero, urrengo 2 igandetan aritzeko, gaurko honetan, 7 postu izango dira jokoan. Bestea, etxeko traineiruarena da, Donostiarrena, aiese dira gaur lasai aurkariei begira. Beste guztiek badute zamorroa horre barruan, eta keska handia. Eta, jaun Andreok, estropada eremua ere erakutsi behar dizuegu, Donostian eguraldi ederra, jendea ondartzan, eta momentuz itsasoa nahiko lasai, metroetik pixka bat pasatuko diren olatuak ere iragarrita badaude, baina ikutziko dugu gero, haizeak zer egiten duen, gora egiten duen, eta iparreki aldetik orain jotzen dugun hori, gero mantenduko den, edo lasaitu egingo den eguneko azken ordua iristen denean. Badakizue, emakumeen lehia ordu bete barru izango dela, 5:00 eta 6:00 izango da gero gizonezkoen erlojupeko saioa. Estropaderemo ikusten ari gara, berezia, itsaso zabalera egin behar da lana, eta emakumeek itsas 1000 bat eta erdi, guztira 2768 metro, luze bakoitzean 1329 gizonezkoek gero, 3 itsas 1000, 5556, eta benetazko luzea itsaso zabalean 2768 metro, joan da, eta gero etorri, olatu bila. Hori da, estropada honen gakoa. Ea zer duen gure adituak, Ibon Gaztainazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Ze moduz gara? Ondo, eguna ondia iritsiela, eguna oso garrantzitsua, pentsa, ligan indakoak ez du balio, gaur hemen ondo esan dezu bezala, jun, eta gero etorri, eta gero uartetik barrua ere bai. Oso, eguna berez dau berezila, jokon asko daolako, eta hondiek ligan zehar garaipena lortu dituztenek eta horiek, irabazteko gutxi eta galtzeko asko, eta nik uste dut ez gaur bakarrik, baizik Donostira etortzen garen bakoitzean bezala, bandera jokoan dela, estropada eremua hain da berezia eta hainbeste markatzen du estropada eremu honek, gaurkoan ere ala gertatuko da. Ondo esan duzun bezala, itxasorik ez, esan duke, ondoko itxaso gutxi, baina gaina, azken egun hauetan moitua dabil, gainera iparreki aldeko haizea dabil, eta horrek ere baldintzatuko du, eta gu ere ikusteko gogoarekin, eta orkai aldean eta egon gara jendearekin, eta hor ere tentsioa eta horrelako gauzak, ezta? Ederki, hemen ditugu, itxasoko irudiak, hor portutik aurrera, paseo berritik eta izango da bai, beti bezala mugimentua. Orain albisteak kai aldean dugu, eta hortxe da, Xabier Andueza lankidea, eta pentsatzen dut poliki arraunlariak hortxe izango direla, haien ontziak itxasora bidaltzen, sartzen, arraunlariak beroketak egin lehorrean, eta gero jarraituko dute, itxasoko beroketa horiekin, seria jotzen eta lana behar bezala prestatzen. Ea zer dioen gure lankideak, arratsaldeon Xabier, aurrera! Arratsaldeon, Mikel, arratsaldeon Euskal Telebistako ikusentzule guztiei, zuek esan bezala hemen, kai inguru honetan giro zoragarria daukagu, eguraldia ederra benetan, gaur lainotxu izan dugu goizean, baina orain eguraldi ederra, eta gaur beti bezala ostegunean, kanporaketa egunean, pentsa, 32 traineru izango ditugu guztira leian, 8 emakume, 24 gizonezkoenak, pentsa ze giro zomatarraunari daukagun hemen, eta pixkanaka uretara irtetzen ari dira emakumeak, lehenengoak galiziarrak izan ditugu, meirakoak, gero ibaika ere uretan dagoeneko, oraintxe oriotarrak ikusi ditugu uretara joaten, eta esan bezala zuek ere esan dezute hemen arraunlariak momentuz ikusten ditugu berotze ariketak egiten, beste batzuk uretan, eta denek esan digutena tentsioa, eta gero egun oso gogorra dela, luz egiten dela, noiz iritsiko, noiz irtengo gara uretara, noiz bukatu, eta gero emaitza ikusi behar noski. Ederki, hori geroxeago ikusiko dugu, orain goizean gertatutakoa ekarriko dugu pantailetara, goizean, batzarra 11:00
emakumeen ordezkari guztiak, klubetako ordezkari guztiak antxe izan dira, gero 12an gizonezkoen txanda izan da, eta zintzo hemen gaur txartelaren bila datozen ordezkari denak hortxe izan dira, eta irudi horiek izango ditugu une batetik bestera pantailan, ea irudi horiek hementxe dira, jaun Andreok eta Tartagila jaunak hartu ditu sakutxoak, poltsatxoak eta klub bakoitzeko ordezkaria pasada, beti bezala, klub bakoitzak bi eginkizun zituen alde batetik klub baten izena atera, poltsa batetik eta bestetik zenbakia. Eta horren arabera joan da gero sosketa osoa. Lehenik eta behingoz emakumeen sosketa izan da, eta lehenengoa Meire izango da lanean, gero San Juan, Getaria Zarautz, Kabo, Orillo, Ibaika, Zumaia eta Santoña. Eta gizonezkoen sosketak ekarritakoa ere, berehala adieraziko dizuegul, lehenik eta behingoz multzoen sosketa, eta B multzokoak, hau da, K ligakoak eta Galiziako ligako ontziak abiatuko dira lehenengoz, B multzokoak, gero beraz, favoritoak San Miguel ligako 12ak, eta multzoen artean 2 minutu izango dira favoritoak bigarren multzoan doazelako. Lehenengo alanari ekiterakoan Ondarroa izango da, eta Zumaia, Lekitxarra, Kastreña, Meira, Trintxerpe, Santoña, Amegrobe, Zarautz, Santurtzi, Getaria eta Mugardos lehen multzo horretan. Eta gero, favorituen artean, lehenengoz lanean hasiko den elkartea Tiran izango da. Eta gero, bitxia izan da, San Pedro eta San Juan, Astillero, Bermeo, Pedreña, Orillo, Kaiku, Portugalete, Zierbena, Kabo eta Hondarribia. Hondarribia izango da guztien artean azkena, San Miguel ligako liderra. Badakizu erlojupeko lana dela, eta azken urte hauetan Ibon Gaztañazpi gauzak asko estutu direla, eta segundu gutxitan izan dugula hemen gakoa. Lehenik eta behingoz hemen dugu berriz ere zerrenda, emakumeen mailari dagokionez Ibon Gaztañazpi, lehenik eta behingoz Meira, Galiziarrak hementxe ditugu, banderak irabazten oso ongi, egia esan orduan selekzio bezala ibili izan direla, nahiz eta klub baten izenean etorri, eta gaur azkena Santoña, eta nik uste erabaki zuzena izan dela, Santoña oso apal ibili da, emakumeen estropadetan, eta azkena izango da, bada espadan ere. Hori, hau batez harturiko erabakia izan da, Santoña emakumeen txanda horretan, azken lekuan joatearen hori, hor ez doblatzen eta inork arazorik izan ez izan. Galiziarrak aipatu dituzu, Mikel, aurten Euskotren Ligan aritu dira, Galiziarrak, baina aipa dezagun, aurpegi berri batzuk ere, izango dituztela Galiziarrek, eta pixka bat ikusgai dago, bere errendimenduak zenbateraino egiten duen gora, eta hor denen ahotan dabiltzan 3 treneruak, Ibaika, San Juan eta Zumaia, ezta? Bueno, hementxe ditugu gizonezkoenak, Ibon, argi dago hauen artean Getaria eta Zumaia izan ditugula, Euskal Herriko ordezkaririk indartsuenak, baina Galiziatik, Meira eta Amegro bere hor dira, eta argi dago hauen helburua zein izango den batetik. Baldin bada, 7 honenetan amaitzea, eta gero, test bat egitea, playoffari begira, San Miguel ligara igual izateko izango diren txarteloiek. Ez dakigu azkenean bat edo bi izango diren, elegitea tarteko, eta Astilleroren bueltan izandako azken nobedade horiekin, arrautzaleok badakizue, momentuz Astillerok ere parte hartu beharko lukela, baina ea zertan geratzen den hori. Postu bat izan, zein bi izan, gauzak asko aldatzen dira, baina argi dago lehia horretan izango direnentzat gaurko oso egun garrantzitsua dela. Eta gero, favoritoak eta hemen Tiran izango da lehenengoa, eta erreferentzien jabe izango dira gero azkenengoak, eta batipat Hondarribiak, Iasko garaileak izango du abantaila hori. Hori da, eta pixka eta aipatu, Mikel, Bermeo, Orio eta Kaiku, 5., 7. eta 8. lekuan, aterako direla urrenez urren, beraz, favorito 4 oliarretatik, 3 elkarren oso segidan izango direla. Hondarribia aipatu duzu, azken postuan aterako da, eta normalean gaurko haize honek eta iluna barra hurbildu ala behera egingo du, baina inori etzaio gustatzen lehenbiziko postuan edo azkenekoan joan. Hor ondona, erdiko mordolio horretan joatea izango da, eta
bueno, beste lehenbiziko aterako diren multzo horren inguruan esan, berez traineru ahulagoak direla, bueno, Getaria, Zumaia eta hor joango diren guztiak, eta gainera tokatu zaie aurretik joatea eguraldiak normalean bere egingo dunean, nik uste dut gaur betaldekoak etzait iruditzen hor sartuko direnik. Gaurko giroarekin eta lehenbizi aterako dira eta bar. Hor da beraz, Ibon Gaztañazpi gure adituaren iritzia, Sara Gandara lankideare hementxe da, nola ez, gaur egun da Teleberri albistegietarako atariko konexioak egiten ere izan da zuzenean, eta bera hementxe izango da, gaurko honetan klubetako ordezkarien armailan. Oraindik komunikabideetako kidea bakarrik gara hemen, baina laizter hasiko dira, batzuk ere etorri dira, aurre inspekzio bat egitera, eta ikustera gero nondik egin beharko dituzten haien lanak eta klubei erreferentziak emateko eta nolako baliabideak izango dituzten, eta haien inguruan izango da Sara Gandara lankidea. Arratsaldeon, Sara, zer diozu, nolako balorazio egin dezakezu, aspaldi etorri zara gainera eta orain artean ikusitako kontu horietaz? Arrastion lehena eta behin zuri ere bai, Mikel, eta ikusentzule guztiei egia esan nahiko goiz etorri gara gaur, giroa ikusten aritu gara, batez ere Anduez eta Gaztañazpi lankideak hortxe ibili dira akuariumen parean traineruetako kidekin eta hitz egiten. Guk orain hemen ordezkarien armaia honetan emango ditugu datozen orduak eta hementxe izango ditugu bai albisteak zeuei kontatzeko, badakizue ordezkariekin eta hitz egiteko aukera izango dugula beti estropada guztietan egiten dugun bezalaxe, baina gaurkoan erlojupekoan nahiko zaila izango da estropadan zehar eurekin hitz egitea, ondoren hitz egingo dugu ordezkariekin, bien bitartean jakizue oraindik 51 minutu falta direla nesken lehiari hasiera emateko eta ondoren mutilak lehiatuko direla. Oraingoz armaia honetara ez da ordezkaririk gerturatu eta bakarrik gaude hemen prentsan lan egiten gauden lagunak. Mikel, giroari dagokionez behin eta berriz errepikatu duzue, haizeak pixkat gora egin duela, egia da, ipar-ekialdeko haizea daukagu momentu honetan, eta gainera bizi badabil, eguerdian etorri garenerako nahiko baretuta zebien, orain bai, pixka bat gogorrago jotzen, ari da ikusteko dago, ze ondorio ekarriko dituen horrek traineruetako mutil eta neskentzat. Esandakoa, laster hasiko da lehia, bien bitartean entzun ditzagun gainontzeko protagonistak. Ederki bai, protagonisten txanda, emakumea jadanik lanean, gizonak ere poliki baita ere, hortxe ditugu, eta orain entramentu serio eta gogor bat egin behar da, eta ahaldela lurrean utzi, kaian utzi, bestelako keskak, egonezinak, tentsioak, Ibon, orain arreta osoa jarri behar dute kirolariek, emakume eta gizonek, eta konzentrazio oso egin aurrez prestatutako plan hori, beroketa, eta aldela beste guztiak bazterrean utzi. Bai jauna, gaur beti aipatzen da gaurkoetako bat dela, favoritoek esate baterako egun txarrik ez izatea. Eta horretarako egin behar den lehenbiziko gauza da, ontziratu eta burua askatu eta arraunera. Arraunari bakoitza bere tostan sartu, patroiaren esanetara, eta aldela, egun honetan nervio ikeragarriak egoten dira, datuen salada bat ere izaten da, eta asko eskertzen da, traineru barruan hotz dagoen mutil edo neskaren jarrera hori. Eta gero, uste dut merezi duela aipatzea, Mikel, sarrera honetan, itxasbera, 7 inguruan izango du, 7 eta minutu gutxi izango direnean, erdi mailako koefizientearekin, eta horrek esan nahi du, hor, uhartetik barrura sartzen direnean, hor, ondo gutxi egongo dela, beraz, naiz eta gaur, ondoko itxaso askorik egonez, hemen bukaera arte, egin beharko dela, hor uhartean, referentzi batzuk egongo dira, eta bakarren batek, uhartetik barrura, irabaziko du txartela, eta bakarren batek, azken metro horietan, hor beste estropa bat hasiko da, hor, bullo hori dagoen pare horretan. 12 kilometroko abiadura haizeak orain, eta hortxe doaz, poliki, Getariako obarkatu Zumaiako emakumeak ditugu hemen, eta zuzeneko irudiak, ontzia uretaratzen, eta hortxe dira, manterolak prestatutako emakumeak. Bagoaz orain poliki, gizonezkoen iritziak zuei eskaintzera, eta lehenik eta behingoz Hondarribiaren entrenatzailea Orbaiñanos jauna ekarriko dugu pantailetara. San Miguel ligan lidertzan dira, iazko garaiak ere bai hemen, 11 garaipen hemen palmaresean, eta favoritoen zerrendan, esan daiteke 4 klub ditugula, besten gainetik, arraun demoraldia jarraitu duen edonork egingo luke kiniela hori,
Hondarribi eta hori jortxe dira, dominatzaile, Kaikuk ere estropada bikainak eginda, eta zer esan bermeotarri buruz, zigorra zigor, banderak irabazteko gaitasuna erakutsi dute, txapelketetan ere oso dotore, lau horiek dira bandera, ez hemen postua lortzeko bakarrik, eta bandera irabazteko autogai nagusiak, eta abiatzeko, az gaitezen, Iazko garailarekin, San Miguel Ligako liderarekin, Hondarribiarekin. Hementxe duzue, Orbañanos jaunak entrenatzaileak estropada atarian esan dak. Bai, ala da, udaran eman deun maila eman nahi genduke gaur baita, eta ala baldin bada iruditzei barrun bergendukela. Bai, bueno, gehien bat, udarako mailan ikusi dalako, lauterineru horiek hor puntan ibili diala, ez? Baina, bueno, ezingo du konfiatu, hau estropada bat da, eta batzutan ez usteko gertatzea, baina, bueno, gu lana betetza jongo geha eta barrun gehan. Bai, ondo, azkenengo estropadak ondo jundia eta posik. Mikel Orbañanosen hitzak, berriketetarako momentua ez da hau, ulertuko duzue, tentsioa dago, egonezina dago, keska, konzentrazioa, mutilak zaindu, eta eginkizun horietan batipat entrenatzaileak Oriok badu baita ere asko jokoan hemen, Orio handiena da, Donostiako estropada hauetan, 31 garaipen, eta demoraldi ederra egiten ari dira baita ere, Gipuzkoako txapeldunak ere bai, eta Oriotarren ordezkari hementxe duzue patroia Irakoitz Etxeberri. Bai, bueno, gure lan eta lima dut, nik uste barruan berdola, ez? Baina, bueno, baikizu eguna beti pelurroz izaten dela, eta, bueno, irabazteko intentzioekin gatoz, zatik ez basa olateatzen, arrisko ondit ja euki dezakezu, eta, bueno, estropan ite hon da barruan gehan. Ez, eragina ez, azkenean hartu berezu estropat gehiago bezala, badakizu zure lan eta lima zu horra horien uriko zara, eta, bueno, gaur importantena sailkatza da, horta xe jungo geha, eta nik uste ez dola problema ondik euki da sailkatzen. Oso ondo gaude. Irakoitz Etxeberria, Orioko patroia, eta Orion jaiotako beste protagonista bat orain, Jon Salsamendi, Bermeotarren entrenatzailea, badakizue, Bermeotarrek igaz hemen azkenean, tirabira askoren ostean, entzutela deskalifikazioa izan zutela, eta ez zutela amaiera goxoa izan, baina hori historia da. Orain beste erronka berri bat, beste leia bat, eta hementxe duzue Jon Salsamendik gaurko estropadari buruz esan digu. Bai, hoxe, netzako 18. zelkapen eguna hemen Donostin, eta ez dakit diferentziak bada, aurrenekotik 18. egia esan konpromiso handiko estropada da, zenbat eta talde hobia euki ala eta konpromiso handio dakazu, eta, bueno, istripuik gabe eta lan hon bat inez pasa nahi duen egun bat, eta iruditzen zaigu hori inezkeo, barrenen izango gala, baina hori inberra do, hori indakon orduan lasaituko naiz. Bai, gure plangintza orokorren beti euki dugu irailon eta ondo aldatzeko nahia edo idea, da plangintza hortik junda naiz eta onartu bereten, gutzako aurtengo udara, aurtengo liga nahiko berezila izan duela, eta agian, noiz edo noiz pixka bat espekulatu dezakezun estropada batzuk, askotan aixe pixka hartzeko alegia, urten alakorik ez dugu egin ahal izan, baina nik uste plantilla guztia erabiliz eta lortu deula irailean nahi dugu bezala jatzia. Nik uste guri dagok jonez bintzat guk barruko lana ondo itia hori eskatzea. Birutu zaigu azken atera, aurren atera, lehengo urten gure 12 taldeko multzo hortako aurreneko gu izan ginen, eta uste balizetan 7. o 8. ginela, eta geho barrunen banaiko eroso klasifikatu ginen, ezta? Nik uste klabia dela batipat posibilitate gehien dituzten taldentzako egun hon bat eukitzia. Edo egun txar batez eukitzia halako istripukin edo bain arte inestezun lantxarrik ezitia bintzat. Eta favoritoen multzoko azken ordezkaria, azken entrenatzaileak kasu honetan Jose Luis Korta dugu. 16 garaipen hemen, errez esaten da. Hortxe da goi-goian Jose Luis Korta, eta Salsamendik esan bezala, horrelako egunean, naiz eta demoraldi askotan etorri, naiz eta beteriania handia izan, esperientzi ikaragarria izan, beti izaten da keska, urduritasun puntu hori, eta gaur ere aitortu digu hori Jose Luis Korta handiak. Hemen duzue, Ibon Gaztañazpi lankideari esan dako. Mantzo bilen horrek ez dit mindurrik ematen, askarri bilen hori pixkat askartzio biltzea horrek ematen dit, hori nahi nuke pixkat askartzio biltzea. Badaki gu zenuke Espainiako txapelketatik estropa hona eta garekin nindugu apustua. Azkenen egiten duzu, azkenen nik esaten dut tripulazioak guk esaten ditu, hau barruan. Eta haiek iten mari matute resultatu hona, azkenen haiekin apustu egiten dugu. Haiekin apustu egiten dugu eta
ikusiko dugu. Nik irutzeta aspaldik urtetako kontxarik nibilatu nebena, eta eskatzen dena bakarrik da irasi zela Messi-dunak. Da askotan hori pasatzen da hori bizat, Messi-dunak. Zaleak orain. Beti iztugunenak irazten, baina zenuke kontxa esan detzela, berdun bezala, ondo nahiten dunak eta suerte izaten dunak bagarrik irazi zela, eta txapoz hori ondut eitxea. Iparra, ez da? Iparra bai. Iparra atzo gutxio za, baina irainon da handian. Zierbana aspaldiko gutxitan bezalago saltuak, hile ginen. Gola benin motorrak segitu, zinik da. Bueno, esan traineru azkarri bitzizalako, baina bakarrik motorrian da, ostra, kiston koskak etortzen ziren. Eta zuzen sartzen da, gaina Santurtzoko moila berri horrekin da, Zierbana horrekin olatua indarrakin sartzen da, eta egualdi berdia, esan nuke pixkate berdegu hori da, zen ez urte guztian ez dugu itxasuare da, olatu gartzeko Suizako lago eta jumerra dakau. Suiza jumerra lago olatuk, hemen baina ondiokin ibili izan duen, aurten itxasuan baina olatu ondiokin, Suizan lagotan olatu ondiokin, oen popa da gertuz, olatu gertuz. Jose Luis Korta, komeni zaio horten, olatuak izan direnean ongi moldatu da eta horregaitik falta mota ditu itxuraz estropada batzutan Jose Luisek brankaz ibili da oso ondo beste demoraldi batzutan, aurten poparian erakustaldia besteak beste zarautzen, eta hortxe da, bere keska eta bere hausnarketa estropada atarian. Zalekin ere hitz egin dugu, Xabir Andueza jardun da, arraunzaleak hemen, non nahi dira Donostialdean, Aldezarrean, Portuan eta hoien hitzak ere ekarri nahi ditugu. Festa hau, Donostiako arraun festa hau, guztiena baita, kirolariena, zaleena, kanpotarrena ere bai, turistena, zergaitik ez, denak elkartzen dira hemen, arraunaren festa honetan errotik maite dutenek eta harriturik ikusten dutenek ere guztiek badute zerezana Kontxako estropadi buruz. Hagoek nik usteit, beti Laura sartuko dituk, San Juan, San Pedro, eta deskuidatzen maiz astillero. Hauza, zaila, zazpi horren mintziko den ibili dian apan, zango benetzat irutzen azetekuak oportunitatea izan. Beti sorpresa bat dute baldin da ere. Eta zer sorpresa izango da? A ber, geta da sorpresa. A ber, ala da. Hori nahi. Eskerrik asko. Hombre, nik pentsatzen dut hori jo sartuko dala. Hori sartuko da. Bai, baina, bueno, nire zendarra getaia esan dut, a ber, getaia da sartzen den. Eta San Juan de bai. Donostiguak hori zaila esatia. Lehenengo bostak beti izatik juenak eta gero bi puesto de horre beste lau bat traineruntzako. Eta? Ba, ez dakit, igual Portugalet eta Kostape igual jokon dituke. Baina, bueno. Mutiletan o nesketan? Dena, nesketan? Zumaia, Orillo. Orillo bai, Bai, duztet. Eta beste eskoik ez dakit. Eta mutiletan ze? Hondarribi. Lau honenak barrun, eta gero? Sorpresa bat? Nek Castro gustatuko litzeak esartzia, baina ez dakit. Orillo, giratzugoi. Berdekin bezala. Eta sartu, zelkatu? Sartu beruk, Orillo, Kaiku, Urdei bai, Hondarribi, Cabo, Astillero, da tiran sartu beruk. Pienso entrar Urdaibai, Orio, Onjerbi, Kaiku, Portugalete, Zierbana eta San Juan. Eta San Juan. Bai. Eta neskatan? Pasaidon iban, Kostape, Zumaia, Orillo, eta Ibaika bai, holaxen, bai. Guke antzartak uzbizartak kontezu nitzako Hondarribi. Ez, baino zazpi zeintzuk izango ja? Ba, horrek, Kaiku, Hondarribi, Orillo eta Bermio. Eta hortik aurrea? Eta Donostia hortik aurrea bakero ikiskorez. Baina zein sartukoan? Ez dakit, baina. Fuertenak bai? Horre, fuerte txunak. Eskerrik asko. Hor da beraz, zaleek emandako iritzi sorta hori, Ibon Gaztainazpi, ustekabeko horik izango alda, jendeak bere bihotzeko taldearen izena botatzen du, eta gero kiniela nahiko segurutik ez da gehienek. Hori ez da komeni izaten, apustu egiteak onda, porra egiteak on ez da komeni hori bihotzak initia, lau danok barrun gotu ditu, lau handik. Gero askok eta nik ere bai, San Juan eta Cabo. Eta gero hor zazpigarren posturtak hor daude, San Pedro, Tiran, Portu, eta inork gutxik aipatzen duen Zierbenarekin ere argi bilorko dugu.
Bueno, hor da, Ibon Gaztañazpi, izen asko bota ditu, Bazpare. Zazpi baino gehiago, Ibon hori trampa egitea da, Araua ez dugu baldatuko gaur. Ni datu bat emango dizuet, igaz gogoan alduzu ezen izan zen zailkatze saioan gizonezkoen mailan azkarrena? Portugalete. Eta aurten kinielatidik kanpo da askorentzat. Ikusiko dugu, ze gertatzen den Aizper horren kuadrilarekin. Gora eta bera, demoraldian, ez dute espero ziteken maila eman. Ikusiko dugu, Laister jakingo dugu hori. Kaian Xabi Andueza protagonista berezi batekin tartea egina izan diogu gainera berari. Kalisto Presmanez da, Pedreñakoen presidentea. Gizon jatorra, momentu gogor hauetan beti aurpegi ematen, serio baina gizalegez. Eta gaur ere hementxe dira. Ea nolako gorputzaldiarekin etorri diren. Aurrera, Xavier. Hementxe jarraitzen dugu bai Kaian, zuk esan bezala, eta hemen da Kalisto Presmanez, Pedreñako presidentea gurekin. Calisto, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, no sé cómo llegáis a esta regata clasificatoria, teoría con pocas opciones después de un descenso. ¿Cómo estáis? ¿Cómo está el grupo? Bueno, como tú bien dices, sí, como no tenemos muchas opciones, pues venimos un poco, digamos, a disfrutar y a intentar dar un putín, una imagen la cual no hemos dado en la liga y bueno, y a intentar estar ahí, pelear dentro de las posibilidades que tengamos, pues luchar hasta el final, ¿no? Este año os ha tocado sufrir mucho, ¿no? Sí, ya lo sabíamos desde el principio que el equipo que teníamos era un equipo joven y de poca experiencia en la Liga CT y sabíamos que íbamos a sufrir y encima los comienzos no fueron muy buenos y bueno, y eso lo hemos pagado y bueno, y por eso hemos descendido, claro. ¿Y cómo se viene a una regata como estas con tan pocas opciones? Decías, intentar lavar un poquito la imagen, remar bien y hacer vuestro trabajo bien, sobre todo. Sí, eso es lo que más, o sea, quitarte un poquitín la mala imagen quizá que hemos dado en la Liga. Intentar, ellos están muy ilusionados, e intentar dar una buena imagen para acabar, digamos, satisfactoriamente en la temporada. Listo, has visto en el sorteo donde estáis colocados, tenéis a los más potentes por delante y por detrás, bien rodeados, ¿eh? Sí, bueno, sabíamos que dentro del grupo que estábamos del ACT, pues todos los equipos prácticamente pues están bien, ¿no? Entonces pues sabíamos que íbamos a estar al lado de ellos, bueno, pues intentar que no nos dejen muy atrás e intentar ir a la estela de ellos. De cara al 2015 a empezar a trabajar otra vez con ilusión, ¿no será fácil? Sí, no, ya llevábamos un tiempo, porque ya prácticamente esto ya lo veíamos venir, entonces ya llevamos un tiempo trabajando en ello y la intención es, prácticamente vamos a mantener el 90% del equipo y recuperar a gente de casa e intentar el año que viene estar en los puestos de arriba para intentar volver a ascender otra vez. Gracias y suerte y ánimo. Vale, muchas gracias. Kantabriarren ordezkaritza hortxe da, astillero ere bai hemen, igaz 80.000 madarikatuen eraginez, gelditu zen saririk gabe 8. postu madarikatu horretan gelditu ziren astillerokoak, kolpea handia izan zen. Ea Kantabriarrak demoraldi honetan baju xamarari dira, baina ea nola moldatzen diren. Ta Galiziarrei buruz ere esango dugu, Galiziak 5 ordezkari izango ditu hemen gizonezkoen lehian, emakumeetan 2 Galiziarrek hemen historian izan dute ordezkaritza, baina hau benetan handia da. Eta batzuk gainera itxaropentsu, batetik Tiran eta bestetik Kabo badakizue, Igo Berria, aurten Galiziako txapeldun, bateletan, traineriletan, ligan oso demoraldi handia egiten jardun dira, eta ea ba, Galiziako ordezkariek zer dioten gaurko lehiari buruz. 2 ordezkaririk handienak aukeratu ditugu, Tiran eta Kabo badakizue, gero hor izango direla Meira, Amegrobe eta Mugardos ere. Es el día de Orache y bueno, pues un poco como comentaba ayer, creo que desde que llegamos el martes hemos hecho las cosas bien, no hemos dado descanso a la gente que lo necesitaba, hemos rodado por el campo en 3 ocasiones y bueno, ahora solo queda esperar. Salimos del puesto 23, era más o menos lo que queríamos y ahora, bueno, el remar de último no te regala nada, va a haber que remar y luego pues ya veremos en qué posición quedamos. Sí, exactamente, yo creo que en general tanto la afición como nosotros estamos muy contentos e ilusionados con la temporada que hemos hecho, no lo esperábamos ni mucho menos, pero bueno, ahora queda esta que es digamos, la regata más importante y una vez que estamos pues bien colocados en la liga, pues un poco también es la presión de estar cuartos e intentar pues por lo menos igualarlo en
en la clasificación de la Concha, bueno, sabemos que cuarto seguramente no puede ser, porque bueno, tenemos ahí a Urdaibai, que es uno de los mejores equipos, pero bueno, si podíamos entrar entre los 7 primeros el jueves, pues ya nos daríamos por satisfechos. Bien, comparándonos un poquito con el año pasado, que logramos entrar, con hace 2 años también, que lo hicimos un poquito de forma un poco más holgada, la verdad es que el equipo está bien, tiene buenas referencias. Creo que en Liga no tuvimos toda la suerte del mundo, pero bueno, en la última regata físicamente era una regata muy dura y mostramos que estamos al nivel de los que se pueden meter ahí. Está claro que, bueno, que hay 4 plazas casi confirmadas y no hay ninguna cosa rara, entonces bueno, pues para las otras 3 creo que hay un grupo amplio y que nosotros tenemos, ya te digo, mostramos potencial físico y hoy si se menea un poquito, pues casi mejor para nosotros porque nos gusta un poco la mano. Batzuk urbarea nahi dute, itxaso barea, beste batzuken Asia, poparian ongi moldatu dira, bai Kabo eta bai Tiran eta Dani Perez, Tirango entrenatzaileak garbi esan digu hori. Eta hori, seguru asko, Jimenok ere, Astilleroko patroiak gustora hartuko luke, berak badaki poparian olatuak hartzea zer den, eta badaki Astillerok dena beharko duela gaur hemen postua lortzeko, 7 honenen artean txartela lortzeko Kantabriarren posibilitaterik garbiena horixe da, Astillero izan daiteke aurten Kantabriarren ikurra, hautagairik sendoena hemen, ea Jimenoren hitzak hementxe. Lógicamente muy motivados, yo creo que esto nos viene bien y no hay nada decidido todavía, tenemos muy buenas sensaciones, hemos estado esta mañana aquí y bueno, yo creo que hoy el día es propicio para Astillero. ¿Última semana? En eso no pensamos, estamos aislados de ello, yo creo que ahora mismo cuenta esto, lo que venga que lo solucione en los despachos y ya está, nosotros estamos centrados en el día de hoy. Yo creo que todavía no ha dado el tope, ¿no? Y esperemos que hoy, como está la gente, pueda demostrarlo. Eta Euskal Herrira etorrita, badira, haundi horietatik aparte, lau haundi horietatik aparte ere beste hautagai batzuk, lehen aipatu dugu, Portugalete iaz hemen kronorik onena markatu zuena, Ibonek esan digu, bere ustez baita ere Zierbena kontuan hartu beharrekoa dela, hementxe dituzue bi klubetako ordezkaria. Bueno, ez dakit, nik uste demoraldia bastante irregularra egin dugula, ez da demoraldi ona izan, egia esan. Bueno, badugu esperantza, kuadrilla badakau, indarra badau, batio badaude, nik uste gaur gure estropada egiten dugu, da, posibilidade asko ditugu, barruen gure esperantza hori da. Gure lan nahin, eta gure lan egiten badugu, seguren barruen izango beha. San Pedro eta asko, nik uste hor daude bi postutako, 5-6 markazio eta edozin sartu leike. Nik uste gauza gondo itetuna beha izango dela. Gure alderako, ziago bakarra deu, ekipo indartzoa, kanporuntz ondo juten geha, eta horre pixka guri ere, bentaja pixka gure ikuspuntutik behintzat ematigu, eta gai garen buelta hon bat egin da ondo sartzeko. Postuare ondo tokatu zaigu, hor goazti, 21. postuan, eta nik uste erreztak hau laitzik egan, erreferentzik baitugu, eta gure lan egin behar baina. Pues bien, con ganas, bastante motivados y esperando que nos salga bien. No sé, las quinielas, todo el mundo hace quinielas, pero no dejan de ser eso, quinielas. Todos los fines de semana se hacen quinielas por el fútbol y una de 15 poca gente saca y hay miles de quinielas y millones, o sea que para acertar aquí el que haga una quiniela, como pasatiempo está bien. Como resultado pues se verá, hoy por las 8 se sabrá todo. Bien, con ganas y a disfrutar de la regata y dar nuestro 100%. Sabemos que si hacemos las cosas bien tenemos posibilidades de entrar y no nos podemos permitir un fallo, entonces hacerlo bien. Suerte. Juan Zunzun egiren hitzak izan dira, lasai dator gizona, egin beharreko eginda dago ligan, bere entenatzaile ibilbidean, erronka ikaragarria zen gaurkoa, aurtengoa, Zierbenan entrenatzaile postu hartu eta San Miguel Ligan estreineko lan hori egitea, oso ondo egin dute, eta gaur galtzeko gauza askorik ez dute eta irabazteko asko zerua. Hori da gaur haientzat txartel bat lortzea. Eta bukatzeko beste bi klasiko ere ekarri behar ditugu, San Juan eta San Pedro. San Pedro eta San Juan, Donostiako estropaden historia ezberdina litzateke, bi horiek hemen jardun izan espalira lanean gogor urtea joan da urtea etorri.
Joan zen urtean San Pedro barruan izan zen, Arrosa kanpoan, aurten liga ikusita, denboraldian nola joan den ikusita, badirudi Arrosek aukera gehiago izango dituztela, baina bate daki hori gero ikusiko dugu uretan. San Juan eta San Pedro eta San Juan. Bueno, klabe netzako izan daiteke ziago garagandu elistia, denbora, guretzako, denbora on batian eta bueno, aukera guztiak han eukita. Buruan daukau joan den urteko estropada eta orduan han kanpoan ginen eta oso zaila izan zen nahiz eta oso ondo bueltatu remontatzea. Eta gero kanporaka batez ere arraunkera polita hartu. Gogorra izango da kanpoaka jutia, haize kontra, olatu kontra, oso segidan, abiadura gutxiko martxa izango da kanpoaka, eta horrek neurtin barko da. Behar bada bai ritmoan, bai arraunkeran segido bat bilatzen, horre neurtin barko da ez itotzeko eta gero bueltatzeko aiziakin egoteko eta lan hobekien horlatuak aprobetxatzen. Bai, esan ez bezala egun polita, ligatik ja lasaitasuna lortuta eta bueno, talia goguakin ligan disfrutatu ez deuno gaur disfrutatzeko, guk uste gure lanak onditu baldin baitugu horrengo gala eta bueno, hortan saiatuko gara. Bai, guk uste dugu aukera reala bat askola, azkenengo estropetan goiko postu horietan sartu gara eta guk hortan sinistu behar dugu. Dano sartzi dugu kineletan aurrenengo lau horiek, eta gau danok ikusti ditugu 3 postu horiek, pixka kiliko lo batzun alde, bestien alde, guk siniste dugu aukera da askaula eta konfiantzakin gatoz. Bai, dudik gabe, hasiera txarauki genuen eta kostentzitzekun horrei bulta ematen, azkenengo estropetan erakutzi dugu, dinamika ona da emakigula eta estropak ona gataz eskigula eta momentu igonena bai. Sinistu egin behar da, hori eskatu du Intxauspek, San Pedrokoen entrenatzaileak, 24 arraun elkarte datoz, gizonezkoen lehia honetan, 7 postu dira jokoan, Ibon, aukera guztientzat favorituak ekarri ditugu pantailetara, baina azken adierazpen hau alde hortatik azpimarratekoa. Sinistu egin behar da? Bai. Konfiantzaz jardun beharra dago hemen uretan bestela akabo. Sinisteztunak obia du gaur parte zarretik guri behira, estrope guztiak edatzea. Hor arraunen din behar da, hor lantegi jaikira garria do, eta Egoi Intxauspek bai, eta Josuak niretzat gakoetako bat eman du. Kanpoan ondo egotea. Lehenbiziko referentzia ziaboga barkatu, erabakigarri ez, inondik inora ez, baina han askotan estropak kanpora galdu daiteke. Gero barruan egon nahi duenak, han ere borrokan pintzat egon beharko. Eta Josebak beste gauza bat ere esan du, lehen kortak esan duena, aizperrok nahi goizan aitatu dit eta bar, urgaina mugitua dabilela eta kanpora mantxo joango direla, ipar honekin eta asko kostatzen ari delako eta hor gakoa izango da indarra behar da, ansidadeako kontrolatzere bai, baina teknikoki ere gaur hor lantegi handia dago. Ederki gizonezkoen lanak gero izango da 6etan, orain gure harreta emakumeen estropadari eskaini behar diogu, eta 8 arraun elkarte izango ditugu hemen lanean gogor, eta hasiko gara protagonistak pantailara ekartzen, eta orain artean Euskotren Ligan, txapelketetan argi ikusi dugu, Ibaika indartsu eta San Juan nagusi Gipuzkoako Ligan eta Euskotren Ligan, maila handian eta bi klub hauetako ordezkariak hementxe dituzue orain pantaila. Kontzientziatu da gatoz, gaurko estropada azkenian eliminatoria bat dela eta ondo inberdiala lanak. Eta, fuerte gatoz, prestatu dugu ondo bai gaurko estropada eta ja igandetan pentsatzen ere uste dugulako gaurkoa pasatzeko mogun gaudela, aber zakagun ez usteko horik eta guri ematen badeu barrunengo gala pentsatzen dut. Jendiak itziten du eta esaten du, baina presio gehiago genekan agian ligan orain baino. Azkenean kontxa bi estropaetan jokatzen da eta bai, favorita izan zaitezke, baina betiztu favorituak irabazten, orduan hori badakigu eta hoxe. Ematen du, eguzkia badagola, itxasua lasai dagoela, baina haizia badago eta gehiago dela pentsatzen dut gero eta igual itxusi jarri daiteke, ez dakit. Guk, gure arraunkerarekin uste dut, ez digula, ez dakit asko afektatuko, baina
ea ikusiko du. Bai, gaurkoa nik uste dela egun klabea do, denen kalendariotan markatua dakaguna, eta bueno, egitea eta berzen uzateatzen den. Nik egoera oraintxe bertan ikuste gure egoera ona dela. Leheno hori, Juan Marikin aipatzen aitunez, Juan Mari Etxabekin esaten nion aurten, bai, igual lehenengo, bigarren, hirugarren ibiltzaz ez du baina eske maila oso altua eman da, eta bueno, oso pozik gaude egin dugun lanakin, egin dago denborekin eta gaurko, pues, bueno, tope gatoz. Aber zer gertatzen den. Nik uste hori guztien helburu. Lehenengo gaurko helburua sartzea, katxik ez egitea, lana dakigun bezala egitea, eta bueno, aber bestek nola egiten duten, da ean barruan gaude. Eta barruan baldin bagaude, banderan bila. Hor dituzu orain Portugaleteko arraunlariak ere, eta zuzeneko irudiekin batera jarraituko dugu hemen protagonista gehiago ekartzen. Arraun mundua maite duzuenok, askotan ikusi izango zenuten irudi hori, arraunlari indartsu batek bizkar gainean hartu patroia eta ontziaren txopan goxo antxe utzi. Irudi benetan polita eta talde girokoa. Horrela izan da beti eta horrela izan behar da gainera. Emakumekin ari gara, ekarri ditugu Ibaika eta San Juan. Baina, hemen Galiziak 5 aldiz lortu du garaipena 6 ediziotan. Eta joan zen urtean, 6. Zumaiak lortu zuen Euskal Herriarentzat lehen garaipena hemen. Aurten, finieletan ez dira hautagairik indartsuenak, baina noski, nola ez ditugu guk kontuan hartuko. Zumaia eta Galiziarren ordezkaria bi dira, aurten hoietako bat meira da eta haiekin ere hitz egin. Bueno, ilusioakin, ezin da lehen urtekoakin konpara, aurten beste temporada bada, eta lehenengo zilkatzea. Eta gero, estropaik, alik eta ondona ez dute. Ez, alperri da gaur banderakin, pentsatzea. Kalea junezke, osango ez dut bi bandera konteko juzun. Nik uste fizikoak eta mentalki ondo ongeala ez, igual, bai irregulartasuna eukiditxeun, ez dia kexak eta ez dia penak, egoera gaitikan, beti gora indeu, eta bueno, baina hori aprobetxo behar dugu. Hombre, para nosotros es un objetivo, ¿no? Está claro que cuando empezamos con el proyecto de la trainera el objetivo era estar aquí, ¿no? Se presenta complicado porque este año pues, el nivel en chicas ha subido mucho, se han estado haciendo tiempos en junio que no se hacían en la final de la Concha. Y bueno, hay que pelear, hay que luchar y después pues al acabar la regata pues ver dónde nos coloca el rival, ¿no? Hombre, yo tampoco lo sé porque es una regata que nosotros pues no le hemos podido disputar con rivales del nivel de San Juan, de Ibaika, de Zumaya. Pero bueno, nosotros venimos aquí con ilusión, con ganas y bueno, y a donde lleguemos, ¿no? Lo importante es hacer una buena regata, quedar contentas nosotras y después, pues ya te digo, ver dónde nos pone el rival, ¿no? Hombre, después de estar en la final puede pasar de todo, que es un año complicado y difícil también, porque como te he dicho antes, pues la gente en el País Vasco está preparando la trainera desde el mes de noviembre, nosotros seguimos igual juntándonos en verano y cada vez pues esa tarea es mucho más complicado, ¿no? Hombre, yo no vengo con la aspiración de ganar, de decir vamos a ganar, pero bueno, si entras en la final después puede pasar de todo, nunca sabes una mala regata de unos, una buena regata de otros y bueno, ya veremos qué pasa. Soneo eta zenuten azkenengoa Meirako arraunlaria, Jose Manuel Francisco entrenatzaile ezagunaren emaztea, eta begira, hortxe dira Hondarribiarrak, iazko garaileak Ama Guadalupekoa uretara bidaltzen, eta berehala ingo dugu hortik beste sartu irten bat Xabi Anduezarekin, baina ordezkarien armailera ikusten duzu nola betetzen ari den, ea zer dioen Sara Gandarak, aurrera Sara! Hementxe gaude bai Mikel eta ikusten ari zareten bezala, jendez lepo dagoeneko ordezkarien armaila hau, hemen aldamenean esabete baterako Ibaikako ordezkariak ditugu, eta badakizu zer esan diguten oraintxe justu, azeguna, egun luzea, ze gogok estropada iritsi, jokatu eta etxera joteko, ia zer gertatzen den. Geroxeago, Mikel, hitz egiteko aukera izango dugu ordezkari guzti edo ia gehienekin. Ederki ba, eskerrik asko Sara, sartu irten bat orain estropada aurretik kai aldetik, Xabi Anduezarekin, ea zer dioen,
iragarkientzat tarte bat ere egin behar dugu, baina hor ikusten dugu, berriz ere itsasoa ari dela, pixka baten hasten eta animatzen, Ibon Gaztañazpirekin ere berehala hitz egingo dugu hortaz. Ea zer dioen Xabi Anduezak zenbat falta dira, ari aldira, gizonezko traineru danak irtetzen. Une honetan bertan, uste dut ikusten duzuela sekulako trafikoa daukagu errampa honetan bilara egin dituzte, San Juan darrak oraintxe uretan dira, hemen nire ondoan Hondarribiko untzia Lekeitxarra orain uretatzen, eta zai, Hondarribiaren atzean hori jo dago, beste aldean San Pedro, Zumaiarrak ere handatoz, beraz indartsuenak oraintxe ari dira inguratzen, esan bezala sekulako trafikoa, hemen Libia dator, kontuz gure kamarak, eta esandakoa, oraintxe ari dira uretaratzen denak, une oso polita izaten dau. Ederki ba, Xabier, irudiak hor dira eta gure adituari, Ibon Gaztañazpiri, galera egin behar diot, ez aldoaz batzuk berandu xamar uretara? Bai, hor askotan gertatzen da hor oinbeste traineru biltzen da eta azkenen konturatzerako bat denbora pasa egiten da, normalean egokiena izaten da, ordu bete lehenago, orduan arraroen aztea. Eta orain 5:20 baditugu, hori 5:20 baino lehenago hasiko dira lanean, eta bai, goizegi bezala ez dirudi. Baina hor ere, eskola ezberdinak badira batzuk azkenaldian nahiago dute, beroketa hori pixka bat laburtu eta hortik ere etorriteke, ez da, horko erabaki. Baina nik uste dut hori baino gehiago, horko Xabierrek aitatu duen traineru trafiko hori dela. Ederki, Jaun Andreok atariko informazio hausia izan da, berandu heldu baldin bazara ikusentzule, zuretzat espreski orain sosketak emandakoa. Orain berriketak alde batetara utzi eta kirolarien garai helduko da, eta 5 herritan emakumeak hasiko dira lanean, 8 arraun elkarte, eta zerrendak errepasatuko ditugu irtera, ordenak hain zuzen emakumeen lehiari dagokiona lehenengoz, eta gero gizonezkoei dagokiona. Emakumeen zerrenda hauxe duzue, lehenik eta behingoz Meirakoak abiatuko dira, jarraian Pasaidoribanekoak, San Juan darrak, Getaria Zarautz 2, Kabo, Orio, Ibaika, Zumaia eta Santoña. Sosketa bidez dena, Santoñari, maila pala dutela ikusirik, azken tokia eskaini diote aho batez. Eta gero, gizonezkoen estropadari dagokionez, lehenik eta behingoz Amultzoa, hau da, K-ligako arraun elkarteak eta Galiziako ligako arraun elkarteak, eta hemen lanean hasiko den lehenengoa, arratsaldeko 6etan Ondarrua izango da, Ondarrutarren atzetik, Zumaia, Lekitzarra, Kastreña, Meira, Trintxerpe, Santoña, Amegrobe, Zarautz, Santurtzi, Getaria eta Galiziako Mugardos. Gero, 2 minutuko tartea, eta jarraian favoritoak San Miguel ligako 12 arraun elkarteak hasiko dira lanean, denak erlojupeko lanean. Eta multzo honetan, amultzoan, favoritoen multzoan, Tiran izango da lehenengoa, eta ondoren San Pedro, San Juan, Astillero, Bermeo, Pedreña, Orillo, Kaiku, Portugalete, Zierbena, Cabo da Cruz eta Hondarribia. 5:21 minutu, gizonezkoen estropadaren muera ikusiko duzue, berezia hemen emakumeena ere bai, baina emakumeek itsasmila bat eta erdi, gizonezkoek 3 itsasmila, 5.556 metro, baina ziaboga bakarrarekin, hori da hemengo berezitasuna, lan asko, itsaso zabalean. Atariko informazioa hemen txamaitutzat emango dugu, sorterik onena arraun elkarte guztientzat, onenek lor dezatela txartela. Tartetxo bat iragarkientzat eta bere alagara zuzenean, lehenik eta behingoz, emakumeen sailkatze estropadare.